Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon, ongi etorri bigarren kafera. Asteazkena da, denak borrokarako prest. Borroka? Ni entrenatu gabe zorri naiz. Hau, abixatu egin behar da, gutxinez 2 astelenago. Borroka nahi baduzue izan dadila, oi arrauska badakizue, errimak egiten hasi eta geldi ezina naizela. Eta bero ikusten ditut egunero, ero bilakatzeraino eta nilaino, baten oraino, bizi naiz edo, jokoan inki nahi bada edo, errukiz eta edukiz zero, hauen nuen espero, horren ipargutita hainbeste ego, horroka astea da, haien borrota, antzi bezate oilarren borroka lerrotan pausa. Azenolako lehiaki deskaxak topatu ditudan. Nik karatea praktikatu nahi nuen gaur urriak 25 karatearen mundu eguna delako. Bueno, baino borrokatu ez, baina kirolaren historia kontatu dezakegu. Jatorrian, karatea Txinako sustraiak dituen arte martzial batean oinarrituta zegoen, hala ere Japonian egin zen ospetsu. Bereziki, Ryukyu uharteetan, gaur egungo Okinawako prefekturan. Mugimendu gehienak estilo txinatarraren edo wushun oinarritzen dira, eta neurri txikiagoan hego-ekialdeko beste disiplina batzuetan, hala nola, Tailandian, Filipinetan eta Indonesian. Estilo hau 17. mendean sortu zen. Uharteko biztanleek Okinawako azken erregea babestu nahi izan zutelako. Coño, hoy es festivo, hay que hacer jaque a la reina, que aún está viva y risueña, hay que romper el tablero, en el exilio los reyes no ganan el juego hoy soy de todas y todos, hoy es mañana en las mesas de aquellos abuelos, hoy puede ser, debe ser la partida, elige piezas que dejen su vida. Hoy también juegan las damas, hay que incendiar el castillo y las llamas, que traigan mañanas, que traigan mañanas y nuevas proclamas. Hay que romper de una... Karatea praktikatu nahi baduzu, igual, gaurko efemeride nagusiaren protagonistari deitu beharko diozu. Ea ausartzen zaren. Esango nuke ze, izan ere karatea egingo balu marka guztiak hautsiko lituzke. Indarra behintzat badu. Gaurko egunez jaio zen Iñaki Perurena Gartziarena, napar harri jasotzaile, aktore, olerkari, bertsolari, eskultore eta historia zalea. Aizu, eta politikaria, arraldeko alkatea izan zen, ojo. Eta abeslari nagusia. Fine. I on me baby you satellite infrared to me sur the light. Magia hau da. Bai. Zertarako egingo du karatea kantatu dezakenean Iñaki Perurena. Nere maite dut hau da igual. Spy on me baby you satellite infrared to me sur the night. Arreala iso berditzait. Zuen barre egin, gaur da jai. Sex bomb. Lan handia egin du Perurenak musikaren mundua, baina handiagoa harriaren mundua ezagutarazteko. Asmo horrekin 2009an Leitzako Gorrikenea baserrian Peru Harri Museoa, harriari, herri kirolari eta Euskal Herriko kultura eta historiari eskainitako museoa ireki zuen. Eta marka guztiak hautsi ditu. 2 eskuekin kilo gehien jaso dituen bigarren harri jasotzailea da. Ni Eltxo Saralegiren ondotik. 320 kilo. Marka hori 84ko txainaren 5 lortu zuen, Euskadiko 6 orduen barnean, harria 17 segundotan bizkarreratuz. Esku batekin berea da markarik onena 267 kilorekin. Harri esferikoari dagokionez 211 kilokoa jasoa du. 100 kiloko harri esferikoari 34 itzuli eman zizkion lepoaren inguruan minutu batean. Eta nik diot lepoko mina daukadala! 2003ko txaiaren 8an Iñaki Perurena harri jasotzaileak bere mugarri nagusietako bat lortu zuen desagertutako Euskadiko 6 orduetan. 1700 aldiz jarraian 100 kiloko harri angelu zuzena altxatzen. Arrapazak. Bere un saldin ere motorrean Latinoamerikara laburuan ere lepoan Perlas internazionalesko trapa menditon torrean Iñaki ikusterano amaiketeko tasegardoa Mendien azkarrena Kirolango gorrena Herrien doktorena Euskal Herriko zemea Mendian azkarrena Banator Herrien doktorena Iñaki Perurena Nere proiektu guztiak indar zeiten ditu Kirolan ikasi nuena bizitzan balio zaiku
Norbaitek zure izena jartzea besti bati hori bai horrea, Eta mundu mailako egun ofizial bat eskaintzea zure jaiote egunari, hori beste maila batean da, Gaurko eguna adibidez, urriaren 25 operaren mundu eguna da. Gaurko egunez jaio zirelako George Bizet eta Johann Strauss bigarren. Daphne, Eurídice, Madame Butterfly, Carmen, Aida, La Traviata, La Bohème, operak oioi purdia jartzen digu. Nola nahi duzu ni orain pasatzea hemendik La Traviatara? Musika! Fosse mia foste, custode venierei per vostri abiti. Che dite? Ha forse alcuna cura di me? Perché nessuno al mondo fama, Nessuno! tranne solo io. Mia vera, sì, grande amore dimenticato avea. Ridete, e in voi va un cuore. Un cuore, sì. Begira, gaurko egunez jaio zen Galina Vixnevskaya, errusiar soprano opera abeslaria. 1976an Sobietar Batasuneko herriaren artista izendatu zuten. Bagoazen artista gehiago izendatzera, gaurko egunez jaio zen Idir, Algeriako kantautore amatziga izandakoa. Oso historia bitxia du. 1973 Kabiliako musikari tartetxo bat eskaintzen zion Algeriako telebista estudio batean, Nouara izeneko abeslari ospetsuak abestu behartzuen egun hartan, baina etzen iritsi. Bertan zeuden saio berean parte hartu behar zuten beste 2 mutil gazte, eta produktorek bietako bat behartu zuten irtetera. Horrela egin zen abeslari ezaguna Hamid Txerriet Idir, geologotarako zijoan gaztea. Telebistan abestu zuen kantu hartan, Kabiliako gainetan su eder baten ondoan entzundako kontakizunak jasotzen zituen. يا ليلى يا ليلى أسن صغر في قديمي شم تيز بقاتيني ما يلي غريبة وكل الوحش الغابة غابة بين وبذول ذناكيني ما يلي غريبة Baina nik uste dut beste musika estilo bat behar dugula gaur esnatzeko. Entzunadi, ze gaurko egunez jaio zen Tximo Baio. Joaquin Isidoro Baio Gómez, Tximo Baio izen artistikoz ezaguna, Valentzian jaio zen 1971 urriaren 25. Alegia gaurko egunez Espainiar DJ eta musika ekoizlea da, eta 80ko hamarkadako ikur handietako bat. Tekno musikaren izar bat bilakatu zen Asi me gusta mi sengelari esker, eta hau da berari buruz irakurri dudan gauzarik bitxiena. Bere burua gizateriaren ondare gisa definitzen du. Hau paso. Extano. Ecstasy. Buah, nola sartu eten, Extano. Ecstasy. Extano. Ecstasy. Extano. Ecstasy. Extano. Bueno, horrela, diskoteka giroan az gaitezke txiri buelta ematen, Josune Belez de Mendizabalekin hitz egingo dugu eta gaur. Eta Xabier Zeberio etxe txipia dator. Pause lana aurkeztera bere, bakarkako lana hala ere ondo inguratuta egonda. Liam Omoan Lei, Iñar Sastre barkatu, Aitor Etxeberria eta beste. Biolina, biola, nikel arpa, pianoa, kontrabaxua, baxua, uste dut ez duela musika tresnarik utzi jogabe. Doinuetatik aratago tartean gainera, Iraia Elias aktorea elkarrizketatu dut eta oso aukerak eta bereziak egin dituela esango duke. Eta kafe gehiago beharko dugu diskoteka giroan jarraitzeko Tximo Baiorekin. Wow. Urriak 25 ditu gaur eta asteazkena da, ongi etorri guztioi bigarren kafearen diskoteka retro txungontara. Naiz irratian zarete, bigarren kafean. Jaun Andreok, zuekin gaur, ez dakit kamuflaje kolorekoa den, zer den baina, ze kamisita guapo dakarren gartxotun zain letonak, egunon. Egunon, ekipo. Psikodelia. Wow, oso guapoa. Eskerrik asko. Gure txatean segituan hasiko dira zalapartaka. Hasi dira, ja.
zuekin jaun Andreok inorez da ilegala bere jertxe berriarekin, pozik da bilen emakumea. Goiuri ez eiz arrandi, egunon? Egunon. Bueno, eta gaur, ona berandu xamar iritsi den emakumea. Ez da egia. Ez da egidu zertan ibili den. Izketan ari zaizuena Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 651 garrena du, dagoeneko atzera zenbaketa jarri dugu, 100-0rakoa, 750 garren, ospakizun hortarako, urte bukarerako izan, kurtsu bukarerako izango da. Eta esandakoa, goizak 10:16 minutu ditu, urriak 25 eta gu hemen 3 urrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmoz, ongi etorri bigarren kafera, naiz irratian zarete. Ba, esan dakoa goizeko 10:17 eta gaur musikari gabe hasiko dugu saioa. Ondo derituzue? Egia esan guztiz ez, asteazkena delako eta asteazkena izaten delako bigarren kafean, musikari tartekeien eskaintzen dion eguna. Baina gaur musikari gabe hasi behar balin badugu, bale. Imaginatuko dugu gaudela diskoteka izaten dira, badaude orain diskoteka batzuk bakoitzak bere kaskoa jartzen du eta musika entzut. Silent disco. Silent disco. Imaginatuko dugu horretan gaudela, silent disco batean. Nahi zuen musika jarriko dugu, ez zuek esan. Ez que arraro egin zait zure erabakia, egia esan. Zer dio Gartxotek? Ezin dugu esan. Ezin dut esan. Gogoratzen alzara, denbora gelditu eta ametsak piztu dira. Maite du... letras matzen nahi zinean, ez? Barkatu. Maite duten tarteari emango diogu paso, eta, egunero bezala, azken aldian, egunero bezala, esaten duen bakoitzean, Kentzazpiren kantua torkit. Egunero bezala, gilegi pintatzen da, baina hola matematiko. Eta izarduan nostalgia izango da. Urte batzu pasa dira. Hau da, bertxo saioetan ametsartza josui izaten diotenean bezala amets zatoz nigana. Temon. Gartxotun sain letona zein da zure gaurko maite duta, edo maite duteza, edo danakoa? Maite du batekin ator. Eta gainera, kuriosoa da, zen atzera eginda iraganeko Gartxotek akaso gorrotatuko ninduke orain bota behar dudanako. Baina maite dut, azken asteetan goiz esnatzeko hartzen ari naizen joera. Eta horrek ze sentsazio fisiko eta psikologiko eder ekarri dizkian. Aipatu behar da ere, ordutegiak utzi behar dizu hori egiten. Ez da ere askotan autu bat edo zeinek egin dezakena, baina egia da azkenaldian askoz goizago oheratzen ari naizela. Esagun nuke duela hilabete baino pare bat ordu lehenago, eta pare bat ordu lehenago ere esnatzen ari naiz, eta egunak askoz luzeago egiten ari zaizkit, goizak izugarri aprobetxatzen ari naiz, eta egia esan, ez da aldarri bat, bakoitzak egin dezala nahi duena, ala ibili naiz ni 35 urteetan, horregatik diot iraganeko Gartxotak aso kontuak eskatzen ariko zaila dela, baina egia esan oso pozik nago eta maite dut ze aldaketa egin dudan ere bizitzan beste gauz askore bai, baina batez ere loarekin, eta horrek ze onura ekarri dizkidan, batez ere esango nuke umorean eta inguruko guztiak ezakatzeko ongo guan. Eta ez dakit, egunak luzeago egiten ari zaizkit, eta nekea ere ederragoa da, ez dakit, horrela aprobetxatuta orduak, eta aste honetan hori aipatu nahi nion, eta barkamen eskatu iraganeko Gartxotorri ere bai, hoxe nire maite dut. Neri Gartxotenak egia esan adostasuna besterik ez sortzen zeni gero eta goizago jikitzen naiz eta eguna gero eta luzeago egiten zait beraz. Ez du bezala txena bil, baina beste sentipen batzuekin. Aizue, utziko dizuen niri kontatzen, goiuri? Bai, noski. Nire maite duta da
asteburuan gertatutako goza bat joan, nabil aste guztia, asteburu osoa lanean, eta pixket horre arrastaka. Baina, larun batean Bilboko gaueko maratoia orkesten ibili nintzen, speaker lanetan, 15. urtez, 15 edizio bete ditu, batean Mexikon harrapatu nau dokumentalen grabatzen, beraz bat bi ez ditut egin, baina, tira, 15. urtea maratoiaren zat, nik 13 edo gingo nituen. Eta urte hauetan guztietan gauz asko gertatu dira. Iristen da momentu bat, nun maratoia 4 orduzteik aurrera korritzen ari denarentzat, gaueko 11 terdiak dira handaude senide batzuk etorri dira Belgikatik, besteak Australiatik, besteak Perutik eta besteak Kazeresetik. Eta hor txibiltzen gara normalen Xabi Perez lankidea eta biok, totoan egiten, eta pixka betelan egiten, eta jendearekin barrezka, eta holako ja pixat orduzkanpoko show txatxu bat egiten, ze kontatzeko ez dago ezer, justu jendeari animatzeko helmugarari izten. Behin pasazitza egun, egin behar izan du genuela esku eskaera bat, edo matrimonio eskaera bat, eta iguandar batzuekin, eta bera musikaria zan da jotzen zegoela, besteak eten zion, eta eskatu zion matrimonio bat, izan zan, ze pasatzea hemen. Eta horrelako kontutxoak. Eta, larun batean pasaziren bi gauza oso grazioso. Nik beti izan dut, kontatu dut, niretzat munduko, gentiliziorik ederrena, hau gaztelerazko logikan behar da, markatu idazue iparraldeko lurraldetatik erderaz ulertzen ez baduzue, baina dago Aguascalientes izeneko leku bat Mexikon, urberoak izango litzatekena, eta bertako gentilizioa da hidrokalido. Superona da. Aguascalienteseko azara eta orduan zara hidrokalidoa. Okerrez banago, Machu Picchuren magalean dagoen Erriska ere, Aguascalientes. Baita ere, badago bai. Baina Mexikoko da ondi xamarra, olako hiri moduko bat, baina badago beste Aguascalientes bat bai. Igual bat baino gehiago. Eta olako batean, bagibritza, ez da, nungoa zara eta Mexiko, baina Mexiko sondia da, nungoa Mexikokoa eta Aguascalienteskoa esatit, ez? Eta esaten dit, gazte batzuk zian, pentsatuz, hau harrapatu da, Aguascalientes, eta esan nienik, hidrokalidoak zarete. Eta horren, beraien buruak estanda egin zuen, ez? Nola tipo honek gure gentilizio eta orduan kontatu nuen da, hor gemiltzan. Baina, anekdota politena izan zan, zegoela andra bat, eta zeinen zaizaudete da, dator Daniel, Kazeresetik, uste zala. Ez, Badajozetik dator Daniel. Eta hemen gaude zai, eta bere maztea naiz, baina aurdun nago, eta pixkate, lehengo maratoia da, eta amatzen hau kontatu behar diogu entzule, irantzion jendea, eta bida, pasatzen ari da, badakizue izena badu umeak, eta oraindik ez, baina izen euskaldun baten bila gabiltza. Bueno, tantxe publikoari, lagundu behar diguzue, ez dakize, antzegoan jendean mundu guztikoa, baina Bilboko jendeare bai, eta izen euskaldun bat, eta badakizuen neska mutila edo, ez dakigu, tira, behar dugu izen euskaldun bat, bi gauzetarako, balio diguna, izan neska, izan mutila, edo berak etorkizunean, erabaki dezala zer nahi duen izan, ezta? Eta orduan Bilbotar gazte batzuk bota zuten amets. Gorarazi diazulen amets zatuz. Esan duzunen. Eta amets oso ondo, eta hortik agertu ziren beste batzuk, izan eguzki, odei, ez dakit, baina nian azaltzen ez, Badajozekoari, eguzkik esan nahi du, sol, odeik esan nahi du, nube, ametsik esan nahi du sueño, bai exotikoak gu ere, hemen izenekin. Eta hor bueltaka, eta ez dator Daniel, baina zuek izenekin da, ari zeiku gustatzen asko amets, santzidaten. Eta batean dileak egin zuen. Eta, hor bestanda esan, holakoa gara euskaldunak esan nion. Zuek nahi duzu izen bat, eta guk ematen dizuegu izena, abestia, historia, eta bihar bazkaltzera txaitu zegu gonbidatzen, lana daukagulako. Baina, galderatxo bat, koinzidenzia izan zen edo, autu pertsonaliz egin zuen egoera baliatu zuen DJak. Bale. Baliatu zuen. Epikotasunak entzen, baina uste nuen ja koinzidenziara izan zena, eta hori ja espata batekin bertantxe ametxe bezala izan. DJ Mikel izazoen da profesional bat, eta horze bien, italiarrak iritsita, belatxa osartuta, ez dakit nori iritsita Sevilla erbat iristen zan, eta Sevillako himnoa, eta pixkatola bobo nahiten genbiltzan, eta hola. Eta hauek flipatuta, gure seme alabe izango denak badu kantu bat hemen, eta ez edozen kantu. Igual azken 30 urtetako hit handiena. Baina okerrena izan zen, nisaiatu nintzela azaltzen nortziren alaitz eta maider guretzat. Eta txitzaidan ez erroberik okurritu esatea baino. Pues pa que lo entendáis, son como los Andy Lucas de Oiartzun.
Alaitz, Maider, musuban hemendik barkeidazue, momentuan, enuen jakin nobeto egiten, Janire Arantzabek esan ezinen kantuan abesten duen bezala, eta hori xatera zitzaidan, baina Bilbotarren aurpegia eta deskojonoa entzuntzutenean, Lasandi Lucas de Oiarzun, bastante guapo izan zen. Aurrekoan esan zidaten, hemen inguruko herri batean, biski batzuk jaio berri direla, eta Alaitz eta Maier izena dutela. Bai? Eta biskiak dira eta Alaitz eta Maier izena dute, eta oso graziosoa iruditzen zait. Hori da baloia zutoinera, ez? Ui, kasi. Baina, Alaitz eta Maider balira igual gehiegi izango litzateke, ez? Arkaitz eta Lander egongo dira. Hori da, ez dakit, largeroa igual. Babesturi, maitasuna. Eta hori makarri geratzen zait jakitea, garai hartan eskondu ez esku eskaera hori gidatu nuenean kontatu ziguten denbora pasata izue eskondu gara eta gogoratu gara zuekin Bilboko maratoia nola izan zen eskaera eta bar, badaukat buruan eamendik iateatutara email bat jasoko duen antolakuntzak esan ez aizue azkenean ametxe deitu diogu. Izango zen, beribitzako, momentu gorena speaker bezala. Eta oso xelebrak bizizan ditute, baina izango zen top. Ze ondo gatzea izun Maiderna hotxori? Baiet. Ez da jarraituko, Bai, segi, lasai hor bizkate. Baina ze ondo gatuan? Bai. Bueno, Goiuri, konta iguzu zeinen zure maite duta, zeia dagoeneko hementxe daukagu Josune Pelez de Mendizabal ere, kantuan, Josune, gustora zabiltza... Zuek entzuten bai, zelako karrete daukazuen, gaur, meka. Eta Alaitz Ni eta Maider. bigarren oraindik ez dut hartu, eta esan dut, nola helduko dik honi. Ni goizeko bederatzietarako bi hartutan dituen. Same. Bai, igual Tximo Baioren espiritua irentzi dugu. Hori izango da bai. Egia esan Tximo Baiok... Bai. Hemen izan zen, ez dakitakizuen, baina 80 margarren hamarkadako jai bat olako festibalantzek, festivala ez, kontzertuak ziren, eta hemen Gasteizen pasaden ustut martxoan izan zela, etorri zen bera, etorri zien Lokomia, gogoratzen dituzue? Abaniko handi hoiekin eta gonekin. Lokomia, pom. Bueno, pues hori, ustu Rebeka ere bai, gogoratzen duzue, Rebeka tu mejor amiga. Tu piel morena bajo la... Bueno, 80 hamarkadako hit gorenak, baina Tximo Baio. Zer? Rebeka ia 2000ko izango da ez, edo 80ekoa, digo, 80. Hortxe nun bai. Eta gero Los Inhumanos ere, etorri ziren. Bueno, izan zen, arrakastatxua, imaginatu ezakezue. Osa, uste dute utxik egon zala kontua. Baina, bai. Temazo, Tximo Baio, enekien jarraitzen zuenik, eta bai. Bai, tarteka nostalgiko taldek berreskuratzen dute Tximo Baio. Alegia, herri bateko festetan norbaiti buruatzen zaio, aizu eta Tximo Baio, eta idazten diote, eta aizu Tximo nahi dugu etortzea, eta Tximo jartzen da tope, eta itzultzen da. Bai. Hemendik aipatu dut Josune, hori da OBK. Zein da OBK? OBK, zer aipatu dunik, OBK zen, tu piel morena bajo la arena bailas igual que una sirena, hori zen Rebeka fijo. Rebeka, duro de pelar, duro de pelar. OBK zen... OBK, historias de amor. Historias de amor. Wow. Inigo, garaiberekoa gara, dantza dugu, Josune, nahi zenuk ez duk nire garaiberekoa izan, uste dut pare bat urteko aldea badugula. Bai, pare bat, baina hori ez da nabaritzen ja. Espirituan hortxe dago. Ja, tenok esnatzen gara goiz eta egunak luze egiten zaizkigu gartxoti bezala. Beraz ez dago asko hemen konpontzeko. Tira, Josune Pelez de Mendizabal Fernandez de Garaialderen izena berriro esan aurretik, Juri, zure maite dutaren txanda? Ezagit maite dute edo maite dute zaden. Ara. Aritu nintzen atzo liburu bat irakurtzen, Helen Binalek idatzitako Queen Kong, Miren Agurmeabek euskaratu du, eta orduan, liburutegitik hartu nuen, euskarazko bertsioa, eta irakurtzen hasi nintzen, liburu honek kontatzen du, bere sexualitatea libre arakatzen duen emakume gazte baten askatze eta burujabetze ariketa. Eta liburu irakurtzen ari nintzela, pasarte batzuekin oso identifikatuta sentitu nintzen. Eta batzuetan itenuen ingurura begiratu, ikusteko kameraren bat zegoen ere etxean, ze idatzita zeuden gauza batzuk, esaten nuen baino, hau, niri buruz ari da. Eta ez pentsa askatze eta burujabetze sexuala zari naizenik, ez. Momentu batean aipatzen du
protagonistak ez zuela ulertzen nola bere mugikorra erosi zuenean hain pozik zegoen, ez? Bera kontatzen du, oso pozik zegoela, mugikor berriak ezaugarri hobeak zituelako, kamera hobea zuelako, berarentzako erosogoa zelako, bla, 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 eta oso pozik zegoela. Eta orain, mobian dei bat jasotzen duen bakoitzean, pixka bat muturtu edo, aserretu edo egiten dela, antxietatea daukalako, eta gauza asko dituelako eskuartean, eta ezin duela gehiago, eta orduan berak esaten zuen, protagonistak esaten du liburuan. Ez dut ulertzen nola hasieran hainbesteko ilusioa egiten zidan objektu bat orain sutara botako nuken, eta esan nuen, eske sentitzen naiz, berdin, hasieran ilusioa egin zidan, mugikor hobeago bat edukitzea, arrazoi horiengatik, kamera hobea, ez dakize, eta orain mobiak dei bat edo, WhatsApp bat edo zerbait jasotzen dudan bakoitzan esaten dut, eske mobia pikutara. Orduan pentsatu nuen, eske liburu hau, eske oso identifikatuta sentitzen naiz eta beldurra ematen dit. Orduan alde batetik gustatzen zait maite dut identifikatuta sentitzea liburu batzuetan eta bestetik ez dut maite ze hori, batzuetan beldurra ematen dit. Ez daukat gomendiorik zuretzat, eta nahiko gomendio emalea nahi ze baino, ez daukat oso garbi gomendio azin. Batzuetan isilik gatzare hona, ez horregatik, hortan ari nintz. Besteik ez, akaso Javier Muguruzak proposatzen duen dikotomia hontan murgildu eta... Eta kafea aukeratu? Liburua la kafea. Beti liburua. Gauza desan guizuet, gure bustungarren saioan abestu nuen, hau, Maialen Tellabide pianoan, eta oraindik nire Instagramera igotzeko daukat. Baina oso gustora geratu nintzen kantunekin. Bigarren kafearen Instagramean dago, ezta? Ez, daukagu Gartxote eta Iker Laurobak abestu zuten, eta, nik ere pianoan lagundu nuen, eta udaberria. Akuariumean ingen parti hortan, Bai, eta ari gara jaipa egiten, 89 saio geratzen dira, 750 saioaren ospakizunerako. Eta hori otsaila martxo inguruan tokatuko da. Bide batez, Tolosako otazainak pasa dira gure laborategi paretik, agurtu gaituzte goizero bezala, eta horrek esan nahi du eguna martxan jarri dela. Goizeko 10:23, Tolosa inguruan mazabiltzate, oteroak lanean ari dira jendetan, adi txartelekin. Josune Belez de Mendizabal Fernandez de Garaialde, zein da zure maite duta? Zein da nere maite minduta, babitu, atzo aste harta izanik, animatu mintzen eta hemen Gasteizen Parral Taberna, ezagutuko duzu, ezta? Ez dago kutxin, baina, dago hor kantoi batean, eta, urteak dira aste artero musika programatzen dutela, eta ara jo nintzen, Twin Rebels izeneko, musika talde bat ikustera, eta oso gustora egon nintzen, eta nengoen ni pixkat barrura bezala, ez dakit, niri holan ailegatu zaitu dazkena, eta bum, hartzen modua, kobazulan sartzen naiz, gero animatzen naiz, baina, holan kostata, etxetik ateatzea, eta hori bero eta goxo etxean, eta ez da gitzer, total, atera nintzela, eta azkenean ere, giroa berotu zen, eta oso gustora, ze ikusi nituen hainbat lagun, espero ez nituenak, nik azken aldi honetan egiten dituan gauzak dira, edo egiten dudana, lehen lotxa ematen ziana, bakarrik jutea tokietara. Ez dakat inongo arazorik, bakarrik juten, eta azkenean nago bakarrik. Dau jende pilo bat, eta Gasteiz herri txiki bada, edo herri handi bat, eta beti hor elkarren arteko ezagunak egon badira. Eta hor egon nintzen, Parralen, eta babitu azkenean nintzen da mutu, eta oso gustora, eta gero afaldu nuen gainera, ama ere gerturatu zen beste lagun batzuekin, sortu gonen kuadriatxo bat, eta afaria kanpoan, aste arte batez, holan, ala. Bai, oso ondo. Hendik, gora bat edo txalo bat Parral bezalako lekuentzat. Nik bin baino gehiagotan jodut, behin baino gehiagotan ibili naiz beste talde batzuk ikusten, eta egia esan, inoiz Bilboko birari ere egin diogulako aitortza, eta Gasteizen Parrali ere egin bartzaio, ze musika zalegaren ontzako, eta musikari garen ontzako, baina musika zalegaren ontzako orokorrean, olako lekuak behar dira, eta askotan aztu egiten zaigu azpimarra egitea. Janere ondo. Oiuri dio janere ondo. Zabelien beroa gura, liburuaren alderdi honak, bibider bizitza.
liburuen alderdiona bi bider bizitzea baldin bada, guk bi bider pentsatu gabe ingo dugu aurrera, eta Gasteiz inguruan jarraituko dugu, Josune Pelez de Mendizabalekin, txiri buelta egin behar dugu eta edori kontatu edo aurreratu digu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Josune, zuk kontatuko diguzu, Gasteiz inguruan jarraituko dugula hori aurreratu dut nik, eta ez dakit, atzo aritu ginen sehaska egutegiaren izenekin gora eta bera, beraz pista batzuk baditugu, badakitzuke izenekin aritu nahi. Bai, hori da, Inigo. Gaur nator izenen kontuekin, baina nire txiri buelta egingo dut ere bai erlojuei begira. Eta esango zuen, zer ikusirik dauka izen batek erloju batekin. Bueno, pues hortxe txiri buelta, ateratzen zaigun. Baina, hau pixkat, nahazte borrazte edo saski denean, hasiko naiz begira eustatek, atera ditu 2020 eta 2022 artean jaio berrien izen ohikoenak. Eta hoiek ekarri ditut gaur, Niri hau ere oso kurioso iruditzen zait, eta, sehaskako egutegia nik txikitan, nuen eta askotan begiratzen nuen, eta, klaro, hor ere, txikia zaenean, zure ibilbidea, ez dakizen bat urterekin, gutxi dakazu, eta zure lagunen izena dakizkizu, baina beste izen asko ere deskubritu nituen, sehaskako egutegiari esker. Eta ointxe bagatoz, esan bezala, azkenengo 2 urtetan hemen Gasteizen, Araban, egon diren izen ohikoenekin. Eko binarioa, por cierto, holan, albistea zen neska eta mutilentzat, baina, lehen ibili gara ez da, beste batzu daudela, ez dakatenak generorik edo. Nesken artean, Ane, Lena. Zango ditut batzuk, ez denak, bale? Baina Ane, Laia, June, Naia, Malen eta Maili. Hoiek. Eta mutilen artean, Aimar, Lena, Markel, Martin, Julen, Oian eta Jon. Hoiek, ez dakit zuen artean, hoiek oso ezaguna diren, baldin eta dauden txikitsuak, zuen kuadrilletan, zuen inguruan. Nei egia esan, harritu nau, zerrenda hortatik Aimar izenak. Ez ditu dalako, hainbeste Aimar ezagutzen edo Aimar izeneko ume inguruan bakarren bat bai, baina ez hainbeste adibidez Malen asko umetxo asko ezagutzen ditut Malen izena dutenak, eta orduan zerrendan ikusi dudanean, esan dut, bai, oso ondo, zentzu duna da, baina Aimar ez ditut hainbeste. Nik batzuk Aimar inguruan bai ditute, batzu baina baten bat bai. Noski Julen gehiago, Julen desente, Iloba bera Julen dut. Baino, esan diren gehienekin sentitu dute pixkat gure garaiko nahiko antzeko giroan gabiltzala, ez? Martin da igualoen pixkat modan jarri den izen alternatiboa xegoa, ez? Nik aipatzea aldera, pixkat binarioa den zerrenda aipatu duzu, baina justo oian nik ezagutzen dut bai neska eta bai mutila, eta adibide asko dazkat, baina justo hor aipatu duzulako. Bai, oian. Eta egia da, Gartxot, behitu, orain aipatu zula hori, hemen Gasteizan, nik lehengusua daukat Johar, baina Johar, mendia bezala, bada, beste neskatila bat ere zautzen dut, Johar. Osea, mutila zein neskantzat, eta beste batzuk, eta hoen juntzait, Olarizu, hemen Olarizu daukagu mendiska bat, olako neskatila, izen hori daukan neskatila bat ere badago Gasteizen, Olarizu, ez? Batzutan ez dugu, ez da erresa, Ez da erresa. Eta niko juri zuri ere askotan esan izan dizut, orain, askoz ezaguna delako, gure lagun eta pop queena, baina nik adibidez, Izaro izena beti mutilari atxiki diot, nire kuña, claro, nire kuñaua, Izaro abeslaria baino zarragoa dena, noski, beti dalik ezagutu dut, eta orduan niri deigarria egin zitzaidan, Izaro ezagutu nuenean, abeslaria, baina hori ez, nola diren zertara oitzen garen, ez? Eta beste adibide bat ere, gainera izen hori orain ere, gehiago zabaldu da, baina bai, asko gustatzen zaizkite. Enaitz ere nik ezautzen dut neska eta mutila. Bai, eta iraitz nik ere bai, neskak eta mutilak, iraitz izenekoak, amets aipatu dugu, neskak eta mutilak, bai, badaude izen batzuk.
kontu bat, zuen garaietan, edo eskolako, nik holan, ikastolakoa gehiago, ez? Bueno, ikastolakoa, nik EGB egin nuen, honekin jadan esaten dut, baina hor, zure 8 urte edo gehiago egite dituzula elkarrekin, hor klasean ze izen zien nagusi zuenean, ze gurean adiez Iker, 4 genitun, 4 Iker. Inigoren nahiko mitikoa zen. Inigo, bai. Leire, Jon, Mikel. Nerean, Asier, mutil pila bat Asier izenekoak, eta neska asko, Nerea eta Irati izenekoak. Nereare desente zuen, Irati. Bai. Oso bitxi egiten zait orain zerrendak ikusterakoan, ez? Orain Josunek ekarri duela Arabako izan ohikoenen zerrenda, nola aldatzen doan, ez? Eta nola, orain agian, bazakit, nik klasean Nerea asko nituen, eta Nerea asko ezagutzen dituen, nere belaunaldiko, nere adinkideak direnak, Nerea pila daude. Eta ordu nik nere buruan oraindik Nerea oso izen ohikoa da. Baina, joaten balin bazara gaur, ez dakit, 2 urte dituzten umeen gela batera, agian ezago Nerea bakar bat ere. Eta niretzat oraindik oso izen ohikoa da, baina, bueno, hor egoten da ez, belaunaldiekin aldatu egiten da, eta hori, balen aipatu dana, Malen. Nik nire belaunaldian ez zegoen Malenik, baina orain Malen asko egoten dira ikasgela berean. Bitxia da nola joaten garen aldatzen. Bai, da. Batzuk hor mantentzen dira eta besteak aldatzen doaz, bai. Nik nire garaian adiez, zela pixket izen ezain tipikoak, gogan dut, genuela gelan Irma izeneko neska bat, etzen nahi nioiko hemen. Tania, bazen nire gelan ere, bai. Mutietan ez dut gogoratzen, banuen ingeles irakasle bat oso gaztetxotan Aitzart izena zuena. Ojo. Eta ez dut Aitzartik ezagutu orduztik. Bakarra. Polita da, Aitzart. Neri asko gustatzen zaite sentsazioa, orain gainera, ez dakite, bueno, igual damutuko naiz esango dudanez, baina asko gustatzen zait, azkenean izenek badut ere garapen bat, eta orain badirudi batzuk modernoak edo zeagoa dira, neri kristona gustatzen zait, ume batek duenean zarrago baten izena bezala. Hau da, ume bat jaioain eta jata Ramon o olako zerbait jartzen. Ja ez da egiten. Orain dena da fixiflu, flakeik. Martin pixka jarri da moda. Martin, asko gustatzen zaizen txoke bat bezala da eta jaiota jata. Bai, Jose Luis, egon geldi, Jose Luis. Hori, eta pentsatzen den nire buruaren zati batek esatu, hori igual pixkat gaizki dago, zer da, heldutasun bat gehitzea umeari oraindik heldutu baino ez, azkenean izena dira eta nola ohitu garen adierazten dut ez, baina, ostra, gaur jaio eta Jose Luis jartzen dion Jose badago. Norbaitek jungo naiz ni eta besarkada bat emango. Nik eduki nuen horrelako buruak eztanda egiten dizun momentu horietako bat, begiralean nintzenean eta ume txiki batek esan zidanean, ari ginen familia gora, familia bera, eta esan zidan, bai, nere amona Ainoak, eta nik esan nuen, hori. Zer? Nola Amona Ainoa? Ze, klaro, nere unibertsuan, Amona guztiak ziren Maria Luisa, Maria Encarna, Maria Isabel, Xexili, Maritxu, Maritere, horrelakoak, eta orduan esan zidanean, nere Amona Ainoak, esan nuen, a ver, ez horretan ari zara, ez da posible, baina... Gustatzen zain eri hori, cross time, zera... Baina bai, aldatuko da, eta... Gero, badaude izen asko ere gaur egun ez zena, jokinekin gehatu zea, dala zure soziedadeko kide bat 76 urtekoa, jokin. Eta ikustezu behin bere nana, eta da Jose Joaquin. Izen asko dauzkagu, pixkat, ez da gaztetuta ez, euskaldun duta ez. Ziurrenik bere garaian, gure gurasoi, ez zielako utzi jokin jartzen. Olako gauzak. Bueno, Tximo bai, o Joaquin Isidro. Joaquin Isidro. Bai, gureak ezien, zuenak baziren klasean edo zure garaien artean, adiez Gartxot, benik Gasteizen ume txiki bat, txiki ja, 7 urte izango ditu, ezagutzen dut Gartxot bat, baina bakarra, eta zu bi munduan, netzako, nere munduan. Baina zuen klasean bazien, ze Josune adibidez, nik ez dut entzun, nere belaunaldian, Josune, ez gutxi. Nik ere, nik igual bentaja dakat, hola, esklusibidade zean, ez da oso ohikoa, baina nik esango nuke, 30 piko urte arte ez detela ezagutu, nire bizitzan inoiz ez dut parez pare Gartxot bat aurkitu, eta gerora bazuk orain esandako hau bezala, baten bat etorri zaite, nire ez dakizen seme berria Gartxot da, eta etorri zaizkitolako aipamen batzuk, baino parean behin bakarri tokatu zait, eta ja nahiko helduan nintzenean orduan. Goiuri, por alusiones. Bai, por alusiones, bai.
Eske, Goiuri izenarekin zen nahi duzu, ba, gaina Goiuri eta Gipuzkoan, ze badakit Bizkaian, ohikoagoa dela, ez gehiegi, baina badaudela gehiago, baina hemen bat ere ez, eta behin kontatu nuen, hemen baina berriro kontatuko dut, graziasko egiten didalako historionek. Nik Goiuririk ez dut ezagutzen. Ni naiz nire unibertsoko Goiuri bakarra. Baina duela urte batzuk, unibertsitateko lagun batek esan zidan, nire kuadrillan badago Goiuri bat. Eta orduan, ja, nire unibertsoan bapatean bazauden 2 Goiuri. Ni neu, eta Urola Kostako neska hau Goiuri izena zuena, eta nik banekien diseinatzailea zena, arropaketa egiten zituela. Eta pasaden urtean inauteriak edo izango ziren, joan nintzen Tolosan, hemen gertu daukagun taberna batera. Eta tabernako jabeak ezagutzen hau, eta esan zidan, Goiuri, begira, zerbitzari berria daukagu, eta Goiuri izena du. Eta orduan nik esan nuen, ez, nire unibertsoa handitzen ari da, eta orain 3 Goiuri, eta orduan, Goiuri izena duzu, eta zerbitzariak, bai, eta esan nuen, ze bitxia, ze, ja 3 gara, ze nik beste bat bakarrik ezagutzen dut, dala Urola Kostakoa eta diseinatzailea, eta esan zidan, bai, ni naiz. Eta hori nuen gure Goiurien unibertsoa onditu egin zela beste 3 batekin, baina ez jarraitzen dugu izaten gu biok, eta kontatu zidan, moda diseinatzailea dela, baina inauterietan, xux batzuk ateratzeko edo, tabernan zebilela eta esan nuen, begira, ze bitxia den izen edo, ze gutxi erabiltzen den, pentsatzen duela, 3 bat zala, eta ez, 2 hori. Hemen entzuleak ere baditugu, kontatzen, ezin diokerrek esan digu, enaitz, nire txikilla, jajaja, edo rekizabek esan digu, nire seme alabak aiur eta mia. Mia, ze politxare, da aiur. Juan Froilán, diote hemen dik, Juan Froilán. Ez da Felipe Juan Froilán, de todos los santos, All y de Borbón. All the Saints. Eta Maite Bidarte lankideak idatzi dugu, nire lagunak erraten didate, nire izena Amonana dela. Maite dela Javier edo Antonio bezala. Bai, ez dakit, hainbeste bai, Amona Maite badago. Amona Maite oso politxa, Amona Maite ze politxa. Baina, ez dakit, ez dut hainbeste... Hemen gertatuko da, ze orain ateratzen dira, ez? Urtean bain, orain Eustatek atera duen zerrenda hau ateratzen den bezalaxe, ez dakit, nazioarteko izenak edo izen bitxiak eta egoten dira, ez? Orain bapatean badaudela Shakira asko, edo Daenerys asko, Game of Thrones telesaia dela eta hori gero, Amona Shakira oso bitxia egiten zait. Amona Shakira, nire Amonak Shakira izena du. Ez Daenerys musikaria Daenerys-etik etorriko da, ez da askoz berandago iritsi zen Daenerys. Askoz berandago iritsi zen. Bai, holako izenak ere, nik inguruan badugu Peio bat 3 urte dituena. Eta Peio umeati adiez, ez dakit neian arrunte eta guzti egiten zait, politi egiten zait. Peio, Martín, Jose Ramon. Nik inguruan. Madriakoen seme alabetan, adiez, Inar, Maier... Inar neioa. Abaitare, Gizu gertatzen zaidan niri, badauka da. Mugikorrean, zerrenda bat, nik etorkizunean izango ditudan seme alaben, edo, ez dakit semeak, edo alabak edo izango ditudan, baina zerrenda bat badaukat gustoko ditudan izenekin, ez? Eta hainbeste maite ditut eta hainbeste huelta eman dizkiot. Izen hoiei? Zeia gortu dituzu. Ez, orain urduri jartzen naizela, zenik gainera ez tokat bikotekiderik. Baina orduan, jartzen naizenean bizitza proiektu honekin eta bikotekide batekin eta urdun geratzen naizenean, eta izen aukeratzerakoan eta pertsona honi ez bazaizkio izen hauek gustatzen, oso triste jarriko naiz, ze badut lotura bat izen hauekin. Kontu duki bardare, zuen bikoteekin izen horiek elkarbanatzearekin. Alegia, prediktorrak baiezko ematen duen arte, ez atera zuen izenen zerrenda. Zegero ze pasatzen da, harremanak bukatu egiten dirala, eta izen hori jazin duzu erabili. Gertatu zait. Beraz, hau bai gomendioa, izenak ondo gordeta. Gai ateratzen baldin bada, zuek tira klasikoetatik, Mikel, Jon, Nerea, Leire, hor ondo zabiltzate, eta gero ja zuen hola xelebrekeriak. Gero itxusia da, imaginatu, bartxot. Imaginatu gu elkarrekin gaudela eta esaten dugula, gure naiz baita edukitzen balin badugu seme bat... Inigo Asensio jarriko diogu. Jarriko diogu Inigo Asensio izena. Hori da, izena. Asko gustatzen zaigu. Komposatua. Eta asko gustatzen zaigu. Barkatu, izan liteke, ze Asensio izena ere bada. Baina Asensio jarri nahi diogu gure semeari. Eta gero, harremana amaitzen da. Eta bioi asko gustatzen zaigu Inigo Asensio izena.
Claro, gero ezin diozu, ni hasten bali naiz beste norbaitekin, eta orduan geratzen naiz izango diot, Inigo Asentzio jarri. Ez? Bueno, kasu Eta honetan- horrekin, aholku hona eman diezu, Inigo? Bai, nik uste aholkurrekin geratu behar dugula. Inigo Asensio espainolera eraman da nori izango zen? Ignacio Asensio. Xabas Ignacio. Ez dira betiko garai honenak, Xabas Ignacio. Ez dira. There is not planet B, eta alako historia egin dabil, gizona. Ez dira. Ai, ama, nola da bien. Gorkak jartzen digu, zenba Gorka Urra, Gorka Lizaso, Gorka Sant Esteban. Gorka. Rekisabek esan digu, nik bian nahi ezagutzen ditut Michael eta Jordan izen otenek. Venga, Ez du sinisten. ez gurason bota da hori. Ez du sinisten. Michael eta Jordan ezinezko da. Menik Michael emat ezagutzen dute, musika giroan gainera, teknikari lanetan, eta ez, Michael nahiko ezaguna da. Baina bizena ez atorkit, baina... Nik errespetutik, baina lehen aipatu ez duena, ez dakit, pixka trista egiten zait, hain izen ederrak egukit, hain beste esan nahi dutan, gaina Euskal Herrian, ez? Lehen aipatu ez bezala ze izen dauzkagun, hain gauza modernoetan oinarritutako izen bat jartzea, dan, eriz, osea, ez dakit, HBO egindako serie bateko pertsonaia ez dakit, Shakira, pixkat deskonektatzen dut munduarekin, olakoak entzuten duan. Pentsatu nahi dut, ez dakit, agian, ez dakit ez, mitologian oinarritutako izenak jartzen diran bezala exe, agian interes berezia duzulako, agian Daenerys jarri diotenek, ez dakit, telesaionek pixu handia izan du beraien harremanetan, ez dakit, zegero... Telesail batek euki dezake pixu handia harremanetan. What the hell... Entretenimenduak. Ezagutu balin bazara, abesti batek izan dezake? Ni pixkat gartxoten ranzismoan nago, baina erantzun, abesti batek izan dezake? Zezen bat idatzi da horri buruz, abestiek lotzen dituztela, eta abesti bat elkar, eta da gure abestia, eta kontzeptu hori super errotuta dago. Baina ez zuzure semari ditzen Knocking on the Heaven's Door. Ez, baina agian zuen abestia balin bada... Baina Amanda eta olako gauzak ez edo Alfonsina y Elmar, igual jarri nahi diozu Ane edo Alfonsina zure alabari. Aukeran lehenengo abeto Alfonsina baino, kotxaua. Baina hori asko zobetu ikusten duzuela. Ez, benetan, iruditzen zait asko zerrotuago dagoela hori, eta... Baina gauzatxo bat, aukeran jartzen baldin badiozu hori, telesai baten, protagonista baten izena, gero hori, lehenengo zita daukazunan ja zure bikotea izango denarekin edo ez, ja hori aipatu bezakezu. Ze, klar, hori hain unibertsala izango da, ze gero bikote aldatzen duzunean, ez dago arazorik, ze hainbat Daenerys eta olakoak egongo direnez, ez da hain kutxuna hain berezia, esaten duzu, bueno, venga, nire lehen da biziko bikote honi esango diot, eta gero apurtzen baldin badugu, edo beste batekin banoa, ez da arazorik egongo. Abestinan egingo juri, iruditzen zait, erresagoa dala, abestiak plazaratzen badu zuretzat polita den izen bat, eta horrek igual loturat ematen zu, benga, hemendik tirako dugu, ane, oso izen erresa eta arrunta da, baina norbaitek abestuko balu, ez dakit, forgentzia, kaso etzin eokela deituko naizta kanturi gustatu. Hor, ados nago, baina iruditzen zait, eta hainaiz pixkat esaten den bezala abogado del diabloren aiten, nik nioke ez jarriko ez Daenerys, ni naiz el diablo. Niko ez nuke erabiliko ez dakit, Ross Friends gustatzen zaidalako, edo... Doraemon. Edo ez nioke jarriko, baina... Goku. Baina, iruditzen zait, badagoela hor pixka bat telesaiak ez dakit, ez? Ez dakit nola saldu. Pixka tatalaia moral batetik aritzen garela iruditzen zaite batzuetan. Musika ze ondo, zenbat laila daude Phil Collinsen gatik, eta edo, hori ez, abestietatik hartutako izenak zenbat dauden, eta ze politia, ze gure abesti gustokoena da, eta hori entzun genuen, ez dakit noiz gure lehenengo zitan, eta ze politia, eta ordutik izen hau jarri nahi diogu, eta iruditzen zait hori oso hartuta dagoela, eta, zergatik ez, junginan, ez dakit, nire bikotea eta biok junginan ikustea pelikula bat, lehenengo aldiz, gure lehenengo zita pelikula bat izan zen, pelikula hartako protagonistak ez dakit nola izena duen, eta oso izen politia iruditzen zaigu, eta hori jarri nahi diogu. Iruditzen zait, askoz, ez dakit, gutxietxi egiten dela balin badatorri zen hori, telesail edo pelikula batengatik eta musikatik ez hainbeste. Zer da hori? Eta La Guardian gara orain, kanpai hotxa. Bai, hori karriloi bat, erloju ateatzen da La Guardiako plaza nagusian, eta bertan ateatzen dira hiru dantzari,
biak dira, Laguardiako jantzi horretan, bueno, esan nahi dut, dantzariek erabiltzen duten jantzi hori, dela txuria zinta gorriekin, eta bestea da, katximarroa. Dela, nola esan, untxi larruz egindako puxika batekin joka dabilena, eta kalejira hori zabaltzen duena jendearen artean, ez? Eta bai, kanpaia jo dute, begira, ona hemen erlazioa egin nahi nuena, izenekin eta erlojuarekin. Bitxu, Goiurik oso argi esan du, berak asmoa edo bere bizitzako planen artean seme-alabak izatea duela, baina, bueno, beste batzuk, nagiak izan gara, atzerapenarekin gabiltza, edo simplemente gogogabetuak, eta paso pantalla egin dugu. Edo zeinerako ere bai, erloju biologikoa ondo ez badoa, tiketentzun, erloju hau daukagu, Laguardian dagoena. Txan-txan! Ez? Lotura, umeen izenak erlojuarekin. Aha! Eta erloju hau oso berezia da. Ez dakit zuek Laguardian Arabar Errioxan egon zaeten inoiz? Bai. Bai, egon zaeten. Musika banda oso du Laguardiak, bai. Eta oso herri ederra da, eta ardogintzan ere oso zauna, eta bar, baina... Bai. Oikoena igual da, ardogintzatik ezautzen. Igual horregatik nahiz gogatzen. Bai, musikarako joera ondia, eta haize instrumentuekin eta kultura asko duen herria, eta oso banda municipal ona duen. Bai, hortxe daude, eta bueno, orain entzun duguna da San Juaneko pasakailes edo kalejira, eta hau, kainaren 23an, San Juan gauan, jotzen dute bereziki ze herri horretako jaiak orduan hasten dira, eta entzun dugun kalejira horretan, oinarritzen da pixkat karriloi hori ateratzen da kukua bezala, olako erlojuan nun ateratzen diren, esan dizuet, ateratzen dira bi panpin edo bi eskultura txiki, eta hor dantza egiten dute Laguardian tradizionala den kanta hau. Eta, bueno, hor turista pilo bat dauz. Ez dira bete ateratzen, Osea, erloju horrek, orduak emate ditu, bai, baina ez dira beti ateratzen, ordu zehatz batzuetan. Eta orduan hor, biltzen da turista pilo bat, bakarrik hori ikusteko, nola ateratzen den eta dantza egiten duten. Eta aurten, 25 urte bete ditu erloju horrek, eta pasaden larun batean hori ospatu zuten, nolabait Laguardian. Eta aurten ekarri nahi nuen gaur. Gogorarazit justo Josune, duela 3 aste egon naiz Pragan, eta ez da lehenengo aldia, baina horreztak badakizuen, plaza nagusian dago justo horrela antzeko erloju astronomiko bat, usteet, erdi arokoa gainera, eta ere esatzen bezala hurbildu ginen, familiarekin hurbildu nintzen, eta kiston turista pila zegoen, eta monigote batzuk ere ateatzen zian dantzan, kalabera bat ere, okerrez banago, eta ia esan oso erloju espektakularra irutu zutzen. Bai. Astronomikoa. Takiz esateun, baina astroen orduak. Igual esango izu zure seme alabaren izena. Erloju jarriko diotik. Erloju. Ojo. Erloju. Oie, por cierto, izenen artean egin geratu zait, eta agurtuko ditut, baten bat seguro entzuten egongo dela, Jason eta Anakoz. Izenen artean. Era hori mejoratzerik duzuen. Bueno, Jason bai. Mesaka da estua guztiei. Izenek zure bizimodua definitzen dute, markatzen dute. Unibertsitateko irakasle batek, behin hori azaldu zigun, zenbateko eragina duen gure izaeran gure izenak. Gauza bat kontatuko izuet, eta barkatu, denbora daukat inigo. Bai, segundu, bale. Nik Josune idazten nuen ilatinaraekin, eta irakasle batek zuzendu zian eta jotaz jarri zian, egin zian kriston argudioa, eta ordutikan jotarekin idazten dut, jotaz. Eta, por cierto, miren Josune naiz. Osea, telita, baina horiz jarri mesedez. Hemen jota. Miren Josune berez hemen nekatu nau zure izenak dagoenek. Wow, ze esfortzuak. Gozat esango izuet, behin gaian aditu xamarra dematek, niri plazaratu zian honako argudioa, eta zion, izena norberarena dela, eta abizena hizkuntzarena. Eta horrexegatik, abizenak idatzi bar direla, euskalduna balima, euskeraz diren bezala, eta ez eskribiente batek garai batean erabaki zuen bezala. Aldiz izenarekin, nahi duzun egin dezakezula, ze hori zure gurasoek dana eriz deitza balin badokate, edo karpeta, egin dezakezula nahi duzuna. Baina, hau beste batean aztertuko dugu, eta eztabaidatuko dugu, ze oraintxe, azken ordukoaren bila egin bar dugu salto naiz irratiaren estudio zentraletara.
Miren Josune, Belez de Mendizabal, Fernández de Garealde, kuadrilla guztiari, agur. Venga, agur. Bat arte, eta esan da bezala, arnasik hartu gabe, bagoaz naiz irratiaren estudio zentraletara, azken ordukoaren bila, Egoi Belategi egunon, mikrofonerik ibarko dugu, Egoi, entzun dizazugun? Eta segituan, orain bai, Egoi Belategi. Orain bai, ez da, zabalik bakatuko nozue, tartekazen zehala begiratzea. Goizeko amaikak, azken ordukoa, lan arlotik datorkiguna, badakizue, greba deituta dagoela, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako sektore publiko osoan, aurreratzen dizugu, goizeko amaika erdietan izango direla mobilizazio nagusiak hiriburuetan, naiz eta sektoreka, izan diren dagoeneko goizean, mobilizazio ezberdinak, gogora ekartzea baitere, asteazken honetarako eta azaroren 19 daudela deituta aipatu grebak, eta sindikatuek dagoeneko salatu dutela, gehiegizkoak direla lakoako gobernuak ezarritako gutxieneko zerbitzuak jakitera eman dute baitere, sektore batzuetan antza egun arrunt batean baino langile gehiagok egingo dutela lan ere. Bestelakoan, tuterara zuzenean goaz, jakin dugulako tuterako 81 urteko gizonezko bat herri horretako jatetxe batean hiltzela atzoko egunez, janaria ezin tragatu eta ito ostean. Aste arte honetako arratsaldean Sos Nafarroako hartarazi zuen pertsona bat eztarria trabatuta zegoela jatetxe batean. Tuterako udaltzainak bertaratu ziren eta 81 urteko gizon bat aurkitu zuten lurrean eta konorterik gabe. Suspertzen ahalegindu ziren arren handik minutu gutxira baieztatuko zuten gizon horren heriotza. Eta heriotzak aipatuta Gazan, heriotzek etenik ez dutela ez ere, eta entzun aipatu behar dugun datu beldurgarria. UNICEFek barkatu salatu baitu 200 haur palestinar baino gehiago hiltzen edo zauritzen direla egunero, Israelek Gazako zerrendaren aurka azken 18 egunetan egindako erasoen ondorioz. Erakundeako hartarazi duenez, laguntza humanitariorik gabe bombardaketek eragindako heriotzak izebergaren punta baino ez dira izango. UNICEFen buru Catherine Russellek sueten baten beharra berretsi du CNN telebistakatean laguntza humanitarioa sartu alizateko. Dio UNICEFeko zuzendariak Gazako aurrasko elikagai, ur eta medikamendu gabe daudela eta egoera hau onartezina behar lukela nazioarteko komunitatearentzat. That these hostilities can stop for some period of time so the humanitarian workers can move in and do it safely as well. I mean, we can't have humanitarian workers, being killed while they're doing their work, which unfortunately has happened. Yeah. Esan du Russellek barkatu, ez dela nahikoa laguntza humanitarioa sartzen uztearekin, baizik eta Israelek segurtasuna bermatu behar duela banaketan ere salatu baitu UNICEFeko ordezkariak, erakunde horretako eta beste batzuen aurkako erasoak burutu dituela armada sionistak. Eta tamalez, gerra kontu gehiagorekin amaitu behar, Ukrainako kontraerasoaldiak esperotako helburuak bete gabe erasoaldia ari delako burutzen aspaldiko partez, Errusiar armada Donbaseko frontean temperatura hotzek operazio militarrak zaildu aurretik. Nazioarteko begiradak beraz, ekialde hurbilean kokatuta ditugunean eta Ukrainari mendebaldeak emandako babesa zalantzan jartzen hasia denean, Errusiak aukera baliatu du erasoaldi garrantzitsu bat abiatzeko, hilabeteak ziren, Errusiak ez zuela eraso operazio garrantzitsurik egiten. Ukrainak onartu du Errusia ekialdeko eta ipar ekialdeko frontetan erasotzera pasatu dela eta etengabeko erasoak egin dituela azken egunetan, Ukrainako Avdiivka, Marinka eta Kupiansk herrietatik gertu. Badirudi bereziki azken honetan, aurrerakuntzak lortu dituztela aldiz Donetskeko eskualdean dauden Avdiivka eta Marinka herrietan 100 hildako jasaten ari omen da Errusia egunero. Goizeko 11 eta 4 minutu, informazio praktikoarekin amaitu behar beti bezala, eta esan behar, trafiko zuzendaritzaren arabera, uneotan lasai ditugula, ez, badirudi, eman berri dutela, ohartxoren bat, izan ere duela ordu bete inguru, Bizkaia 623 errepidean, abadinon, errepidea itxi behar izan dute, istripu baten ondorioz bertatik azken ordukoa da, txandakako zirkulazioa ezarrita dagoela, beraz, arreta eta pazientzia puntu horretan. 11 eta 4 minutu, onaino momentu, zeguerdiko 12etan, buelten izango gara, informazioaren ariaren bigarren edizioan. Eskerrik asko Egoi Belategi, bagoaz aurrera, hain zuzen ere, Gartxotun zain letonak, Iraia Eliasekin ondutako, doinuetatik haratago podcasta entzutera. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren, atal berri honetara badakizu hemen, astero elkartzen garela, jendearen kantu kutxun batzuk ezagutu eta gure belarriak doinu berriekin goxatzeko. Aste honetako gonbidatua, Iraia Elias aktorea eta laguna handia ere badela esango nuke. Holtza gainean ikusiko zenuten 1000 saltxatan sartuta, baina gaur gurera ekarri dugu, nik badakite musikarekin harreman estua duela eta zalea dela,
Eta, ea telefonoaren beste aldean ze kantu kutxun gomendatu nahi izan dizkigun. Kaixo, Iraia Elias aktoria naiz, eta gaur hona ekarriko dituan lau kanta kutxunak, denbora rekor batean kutxun izatea pasadian abestiak dira, kanta berriak dira, batzuk iaia labetik atera berriak, eta denak gaur egun zuzenean ikus ditzazkegunak. Lehenengo kanta, Odei Barrosoren terapia diskatik ateratakoa da, Zer nahi genuen izenekoa. Naiz eta enezen inoiz rap musikan jarraitzaile izan, egia da terapia diskoak oso askar engantzatu nindula, letra ilun baina xamurrak, erritmika, flowa, eta esan behar dakat entzunaldi bakoitzean gauza berriak deskubritzeko aukera ematen duen diska horietako bat dela. Eta edozeinei gomendatzen diot diska oso-osoik entzutia. Zer nahi genuen, zer nahi genuen, zer nahi genuen. Zer nahi genuen, zer nahi genuen, zer nahi genuen denetarik. Ze izan dugu erein tabil, ze izan den dugu eren batil. Zer nahi genuen, zer nahi genuen, zer nahi genuen. Ez dut nahi ustelik, jada ez dut usterik, urtetan ez nuen ustenik. Geronen kontrola, geronen kaiola, geronek sortuko genuenik. Guzia dakusat laino, nola heldu gira onaino. Etxaien lagun bilakatu gira lagunak etxai bihurtzeraino. Karrikatik goaz mesfidati, eta errua beti beste bati. Ezkerrera edo eskuinera joan GPS gabe zinera baki. Karrikan zehar mikroek ez da behar, bakoitzak berea daramaki. Zer da realitatea fikziorik gabe, inok bizitzen ez badaki. Zuri ala beltza, la rosa ala asuna, zein errazitzali diguten, kritikarako gaitasuna, osasuna, nahi duzuna, saldu zaidazu laguna, baina beldurrak itxutu gaituta ikusten dugu berak nahi duna. Lehen nola orai pasata gero ai kontra esanetan ego nahi, jendeak zer nahi du gehiago ematen zaigu ez baitugu gutxio nahi, elkarrizketa manuak nor naik, karriketa mamuak non nahi, txarrena onartzera iritsi gira gure ustezko egun hobeen zain. Zer nahi genuen, zer nahi genuen, zer nahi genuen. Zer nahi genuen, zer nahi genuen, zer nahi genuen denetarik. Ze izan dugu erein tabil, ze izan den dugu eren batil. Zer nahi genuen, zer nahi genuen, zer nahi genuen. Zenbat lobi dauden lodi, haiek tori, zu erori. Ta berdina edo nori. Zer da hoien gandik nahi duzuen hori, jokoa ez da zuzena bate, baina finida, xake mate. Izan nahi baduzu zukonen parte, obedi ezazu puntuta aparte. Aski kate, aski kalte, ez harri zaizkigu gaur arte. Geldi dadin isiltzen gira, baina isiltzen girelako segi dezake. Ez dugu besteekin bizi nahi, baina ezin dugu bakarrik bizi. Jada poliziarik ez dugu behar, guge gira geure polizi. Balkoitan daude epaileak, saretan lekzio emaileak. Atzoko errebeldeak dira gaur dugun sistemaren bultzatzaileak. Zuentzat jolas baloia, zuentzat diru taloiak. Zuen belardian jolastea baino nahiago basataloia. Beti mugan, beti dudan, ez alda betikoak gugan. Abstentzioaren demokraziak asumitutako diktaduran. Gizarte bat bitaldetan, utxuneak bialdetan, oinotzak urberoetan, ta gainekoak irriz bulegoetan, egunez egun, aroz aro, globoari so, nago, mago. Sentitu nahi nuke baina ez dut uste naizenik ezer gehiago, akabo arago. Joan nahi dut baina ez naiz nik nahi aina ezin, marra igaro. Inoizko gizaki gehien gaudeta, inoizko gizatasun gutxien dago. Zer nahi genuen, zer nahi genuen, zer nahi genuen. Zer nahi genuen, zer nahi genuen, zer nahi genuen denetarik. Ze izan dugu erein tabil, ze izan den dugu eren batil. Zer nahi genuen, zer nahi genuen, zer nahi genuen. Urrengo kantua, Maiz taldean inor begire izan da ere kantua da.
Oaindik diska oso atera gabe zutela entzun lehenengo aldiz, eta magina buelta eman zitun kantuak, bai kotxian, bai etxian, bai mobilian, eta gero deskubritu nun, atera zuen diskatzarra eta zuzeneko ikaragarri bat. Talde ikaragarri bat, jainkosa baten ahotsaz lagunduta, ezin da gehiago eskatu. Inor begira izan da ere, berdin egin nahi nuke. Inor begira izan da ere, berdin egin nahi nuke. Armak eman nahi dizkiguzue, eskuak ondo lotu eta gero. Eta bost buru jakintxu 10 begizorroz paperean luma ezarri orduko. Armak eman nahi dizkiguzue, eskuak ondo lotu eta gero. Eta bost buru jakintxu 10 begizorroz, tiro batzuk eman orduko. Inor begira izan da ere, berdin egin nahi nuke. Inor begira izan da ere, berdin egin nahi nuke. Zer behar duen esan, berezituko gakoa izan. Ateak zabaldu eta itxi nahieran, oinak beti bide gokietan. Zer behar duen esan, armak izan eskuetan. Sua barreia du nahieran, zalantzari gabe pausoak eman. Beti egin nahi nuke. Inor begira izan da ere, berdin egin nahi nuke. Inor begira izan da ere, berdin egin nahi nuke. Berdin egin nahi nuke. Zer behar duen esan, berezituko gakoa izan. Areak zabaldu eta itxi nahieran, oinak beti bide gokietan. Zer behar duen esan, armak izan eskuetan. Zuak arreia hartu nahieran, zalantzari gabe pausuak eman. Inor begira izan da ere, berdin egin nahi nuke. Inor begira izan da ere, guk ere berdin egin nahi genuke. Inor begira izan da ere. Orain dela gutxi ateradan diska batetik ekartzean ator 3. kantua. Belakoren orain. Kanta honek izugarri engantzatu nindun, atera zutenian, eta ez dakit oso kantu originala iruditzen zait, eta badu zerbait, hola mantra baten moduan errepikatzea eraman hauena, ez dakit ahotsen jolasagatik dan, edo daukan misterioagatik, edo nahasketa berezi bat dalako, edo baina bueno, hau ere denbora rekor batean azken boladako kanta kutxun izatea pasada.
a house with no rooftop. No wonder my hair lost its way to my body. I watch them from the distance in every corner of this ghost town. Ein Matos du jetzt in unserem Wasser, so irgendwie geht's Ora añore mar, somerse living in a house with no rooftop. No wonder my hair lost its way to my body. I watch them from a distance in every corner of this ghost town, ghost town. Eta azken kanta Labetik atera berria da. Ginger talde zarauztarraren diska berriaren aurrerapen bezala ateratako Zulo begi kanta da. Eta denbora gutxian kutxun bihurtu zait daukan freskotasunagatik. Asko gustatzen zaiten taldea da eta erortzeardan behaien bigarren diska entzuteko desiatzen hau. Eta talde hau ere plazetan aurkitu dezakezue. Mila esker Iraia zure gomendioengatik eta hausnarketa txiki bat hemen dagokidan tokitik pozgarria da Odei, Miren, Belako edo Ginger bezalako taldeak proposatu izanak. Izan ere Euskal Herrian dugun kalitate edo musika kalitate haundiaren erakusle dira nire ustez. Eta entzuleari ere nik gonbita luzatu nahiko nioke, halako arrobia dugun honetan babesa erakusteko, kontzertuetara joateko, eta kostiente izateko Euskal Herrian izugarrizko gauza ederrak egiten dituzten talde eta sortzaile ugari ditugula. Eta ilusioa egin dit, maila pertsonalean Iraiak urrutira joan gabe hemen inguruan dugun horri erreparatu izana, eta bota nahi nuen, hausnarketa txiki hau, zergatik ez. Zuri entzule urrengo astera arte, eta Gingerren Zulo begi abestiarekin emango digu amaiera gaurko doinuetatik haratago atalari. Ondo segi?
ez egin, beharrak geldi lotu eta urberatu zaitu berdin. Eta ez da ligabeko zulo egiak zabal dituzu uhodeak askatzeko putzuak dirik eta larrua jende eztarriak hazi azala beratu gabe ezin gaigerian ikasi. Goizeko 11:22 minutu eta bagoaz aurrera Iraia Eliasen doinuetatik aratago hau entzun ostean, aurreratu bezala, Xabi Zeberiorekin izan behar dugulako hementxe gure elkarrezketa akustikoetan. Keep calm and bigarren kafea. Udazkenaren lautadan bals bat dantzatzen aritu naiz azken egunotan. Gravitatea zero den honetan urak dakarrenari agurterdi esan nahian. Pauseari eman nahi eta ezin. Ara sentitu naiz Xabi Zeberiok kaleratu berri duen pause lana aditzen. 1000 teiatupetan aritu denaren bakarkako lehen lana dago. 9 pieza berri, emozio zar eta barne munduak azaleratzeko. Hainoiko ez ditudan instrumentuen dantza, esango nuke. Aitortu behar dut, gozatzearen agujetak ditudala. Aitortu behar dut. Aitortu du berak ere, azken lan hau. Izan ere, Aitor Etxeberria ekoizlearekin landu du bidaia berri hau. Eta beste askorekin ere bai. Bakarka, baina ez bakarrik. Edo halako zerbait irakurri dut hor nonbait. Amaiezina da kolaboratzaile eta ekarpenen zerrenda. Eta aipatuko ditu beranduago elkarrizketan zehar. Baina lehenik eta behin, ongi etorri eta eskerrak Xabi, bigarren kafea hartzeko gonbitari baietza esateagatik, plazerra da zu hemen izatea. Beraz, ongi etorri. Mila esker zu, jolako aurkezpenakin, kolore korritu zaizkit. Hor, jaso dugun prentsa dosierrean, Arkaitzkan oren testutxoa pixka bat abian putu bezala hartuta. Zera dio, intimista, pausatua eta barea dela zure lan hau. Sakona eta era berean lebitatzea. Nik ere atzeman dizkio doinu hauei adjetibo hauek eta beste hainbestere. Baina jakin nahiko nuke, asmo intimo batetik abiatu zen, hau da, intentzionalidade bat bazuen lan honek, edo bideak jantzi duen lan hau adjetibo sorta horrekin. Bueno, a ber, nola kontatuko guzti hau.
Egia esan ez da konstientekin dako gauza bat izan, esan nahi, ez da bereziki pentsatutako lan bat izan, zerbait pausatua o pause inguruko kontzeptuaren inguruan sortutako kantak ez dira izan, baizik eta saiatu izan nahi nire buruarekin konsekuente izaten eta libre guztiz sentitzen, hein handi batean bintzat. Eta benetan nik entzun nahiko nituzken kantak sortzen, ez? Eta ona iritsi naiz. Bai? Eta egia da, sorkuntza gehien bat hasi zara konfinamentu garaian, baina ez disko baten pentsatzen, baizik eta garai hortan batzuk gimnasia egiten zuen bitarten, beste batzuk konposatzen, o makrame egiten egon ginen bezala, bani maketatxoak egiten hasi nintzen. Ez nekin oso ondo nora jongo ziren, edo pelikula baterako, edo Alos Kuarteteko diska baterako, edo bakarkarako, edo, bueno, apunteak beti hor deno dauzkagu kajoian, ez? Gero bateakin nun ikusiko duten argia, eta apunte horiek egun batez Aitor Etxera etorri zala eta jarri nizkion, eta nolabait berak bultzatu nindun bakarkako lana kaleratzea, ez? Eta hortik iritsi da. Kontzeptua gero eman zaio, nik uste baduela ari bat diskoak, arkaitzeko sondo esaten du bezala pausatua da intimista, agian nire buruakin lehial izan da hortik dijoa gehien bat nire sorkuntza naiz eta gauza kaineroak eta laiak ere oso gustoko ditu da, baina, bueno, kasu honetan, puntu honetan hauxe izan da, ni naizena. Kuriosoa da, hori galdetzen izun, izan ere, ez dakit beste gauz askotan, edo beste askorekin aritutako ugari ere izan ditugu hemen, gonbidatu bezala, zeinak lehen bakarkako lana ikusten duten, edo ikusten zuten alako ez dakit, aldarrikapen bat bezala, ez? Askotan jendeak, bueno, ni izan naiteke, horietako bat, bada aritu zaren teiatupe horietatik askatu eta komila hartan diot, eta pixkat, aitortza hori egiteko zure buruari oso interesgarria iruditzen zaite nola pandemiaren abia puntu hasita, ez dakit, barneak eskatzen duen horretatik abiatza, eta gero bideak ematea jantzi hori, ez? Ez da izan autu bat esatea, bakarkako disko bat egin nahi. Ja. Hori argi eta garbi daukat, ez da hortik sortutako ideia bat izan. Baizik eta bakarkako lehen diska hemen dago, baina beste prozesu baten ondorio da. Ez da reivindikazio bat inondik inora. Ados. Gero, ez jakintasunetik edo, ez dakit, akaso edertasuna definitzeko ere gauza komplexua delako, baina esango nuke 9 kantuko disko bat dela, baina niri zorrarazi dit 30 minutuko ez pieza bat, baina atmosfera edo eder bat sortzen dutela kantuek, ez? Elkarrekin oso lotuta daudela. Osotasun hori adibidez bai bilatzen zenuen, edo piezek ere bazuten beraien bakartasunean zentzu bat, eta gerora etorri da collage edo lotze hori, edo nolakoa zen kantuak egin ala osotasun hori nola diseinatzen zuen zure buruak, hor Aitorrek ere eukiko zuen suposatzen dute eragina. Horren eragina eta erabaki esango duke erabaki politikoa Aitorrena izan da, ez? Ni baukate joera bat agian eklektikoagoa izatearena, ez? Ez dakit, oskorriko garaietatik agian, eta gero Alos Kuarteten baude oso kanta intimistak, oso kanta alaiak, oso kanta, eta, bueno, beste kontzeptu mota bada, ez? Esango duke collage moduko bat modura, diskoak bere gora berak izatea, eta, bueno, hori beste autu estetikoa da, ez? Eta kasu honetan ere, zeuden dauden diskan dauden, baina duinu gehiago grabatu ditugu, eta asko, bueno, aurrekoan esan duen, prentsa aurrekoan, ez? Niretzat diskako temazo handiena zienak Aitorrek kanporan utzi ditu. Nire penarako, sega pasadu eta nik kosta zait hortaz jabetzea eta kasu egitea, baina pozik nahoz produktore batekin eskuz lantzen dezunean disko bat, izan da prozesuan egin dugun disko bat elkarrekin, ez da izan nik temak basaizkio da Aitorri eta berak ez da zer egin duen temen gainean, baizik eta sorkuntza elkarrekin egin dugu. Eta pozik nago
aukera, osea, bere autu hoiei baiezkoa ematea, eta konturatu naiz ondorioz, diskoak zu diozun bezala badaduela osotasun estetiko bat, obra bat bezala dela, ez? Eta hori guzti bere erabakia izan zen. Eta, barkatu enigo, ez honen arira, kuriosia dakat, nola izan da Aitorrek azaltzen zizkizun sega pasatzeko irizpideak, edo dena da musika askotan pasatzen den bezala subjektibotasunaren erreinuan, ez dakit nola izan da aukerak eta prozesu hori. Gehien bat ikustezulako tema horiek ez zutela bat egiten diskoaren kontzeptuarekin. Osea, obra baten moduan, ez? Eta egia da, hori arrazoia eman behar diot, ez? Naiz eta nik kontrakoa pentsatu, zu diozuna, 35 minutuko obra bada, naiz eta gora bera badituen ñabarduraldetik eta ez da gauza monotona, baina bai du obra itxura bat, ez? Eta gehien bat zan estetikoki ikustezulako, tema honek ez du hemen enkajaten, ez temak ez duelako balio, agian urrungo diskoan jongo da, edo beste proiektu batean, ez? De hecho, zuzenean jotzen ditu diskotik kanpo gelitu dian tema horiek. Ostra, interesgarria da, Imaginatzen dut estudiotik etxera bueltan, kotxean, kabun niuz, hau guzti, ez da, Bada daude pare bat eman, etzat ziela diskoko oberenak. Osea, baina, bueno, hor gelitu dira. Hor, Xabi, aipatzen ari zaretez, jarraikortasun, koherentzia, girori. Badago gero, timbrikoki ere ez, pixkat girortara eramaten duen, autu sorta bat, azkenean pianoak pixu handia dauka, biolinak, zurekin urte asko daramatzan nikel arpak, eta hori ere bada ez, gurean behintzat, oso zurea den soinu bat, ez da oso instrumentu ikusia Euskal Herrian, ez bada Xabi Zebarioren eskutan orokorrean, ez, eta horrek guztiak ere ematen du, ez, Gartxotek aipatzen duen, unitate kontzeptu hortara, ez, osotasun kontzeptu hortara, diskoa soka eta piano giroan dabil, egia da sortzen direla gero bestelako instrumentu batzuk, baina timbrikoki ere nahi gabean badago, ez, koherentziarako, behar edo bide bat, ez? Bai, nik ustet, koherentzia ematen diona justu hori da lazu diozuna, ez? Sonoritate bat, klima bat, atmosfera bat. Naiz eta kantu batetik bestera gauzak aldatu, aria horrek darama, ez? Disko guztian zehar. Eta horrek egiten duz, Gartxotek esan duen bezala, diskoa entzutean, batean osotasun bat entzuten dezula, ez? Naiz eta bakarka hartuta kantu bat, bestetik nahiko diferente dira, ez? Baina hori lortzea, bai da lan, ez dakit artisau lan bat, oso denbora luzez egin deguna Aitorreketanik, eta gero nik uste emaitzan notatzen dela, ez? Sonoritate bat, klima bat, atmosfera bat, bada hor, ari betzela. Badago, eta ez dakit izenburuarekin ere galdetuko zizuen, baina pausarako, geldiunerako, hausnarketarako espazio bat, akaso nostalgia puntu bat, saudade puntu bat ere badu, ez? Orokorrean zure musika honen koloreak, ez? Bai, badu. Nik, entzule bezala, ez artista bezala bakarrik, entzule bezala, eskertzen dut frenetismo hontan, gizarte hontan, horlako musikak ematen duten aukera, ez? Barne behira baterako, edo ni oso juergazalea ere banaiz, eta asko gustatzen zait musika kaineroa, baino olako estetikak asko gustatzen zaizkit, asko jarraitzen den musika nordikoa, aspaldian, Mikel Arparekin hor asko jorratu detelako, eta bada zerbait klima berezi bat, ez dakit zer, nik uste jendeak bere, publikoak oso gustora hartzen duna, nik ere entzule bezala, ez? Azkenean saiatu naiz diskonekin egiten nik entzun nahiko nuke musika. Hor pianoaren kolorearekin eta badakite, piano soinu konkretu batzuen giro hortara horbildu nahi izan duzuela, gure over zaharra ere badago, pixkat felt piano kolore hoien giroan, eta Inar Sastreke aterako dio gainera bilatu duzuen sonidori. Ez dakit momenturen batean produkzioan atera ote den Brad Meldauren izena, Xabi? Ez bereziki, baina ni super fana nahi. Ez da atera, baina ni da nire esango duke nire post musikari gustokonetako bat. Horrekin dena esan dizut. Bai, nik uste agian ez da nabaritzen, ez? Baina itxura batean oso musika simplea dirudi, oso elementala, harmonikoki, baina lan izugarrizko lana da horratzean, ez? Hau kendu eta esentziara juteko oso gauza simple batekin
zerbait transmititzeko garaian, hortan egin da elkarrekin lan sakona, ez? Nik zuek artista eta pianoen soinuan frikeatzen zabiltzaten bitartean, nik hemen zure diskoa entzuten ere sentitu nuen hausnarketa txiki bat konpartitu nahi nuen. Gainera duela gutxi, eta irakaskuntzaz ari zen, baina Jon Sarasuaren testu bat irakurtzen ari nintzela, asko gustatu zitzaidan nola aipatzen zituen jarraidura eta irekidura kontzeptuak, ez? Eta zuk musikari bezala zure bide luze eta emankorra eta ala segi dezala kontutan hartuta, galdetu nahi nizun eta ondo ulertzen den bakarkako lan berri horretan honetan markatu, zeri eman nahi zenion jarraidura, ez? Zein den Xabiren oinarrizko toten bat, eta biztanda ere lan egin duzun jende guztiarekin irekidura nun ikusten zenuen. Ez dakit ulertzen den, baina asko gustatzen zait edo zein ikasketa edo irakasketa prozesuk bi kontzeptu horiek dituela, jarraidura eta irekidura, eta zuk nun topatu dituzun hoien bakoitza. Ni naizena gaur egun nik uste musikalki esan da, lan egin dudan musikari guztioin parte bat da, ez? Nik asko gozatzen dut beste artistekin lan egiten, asko. Osea, nire esango duke, nire lan hildo nagusinetako bat da. Beti ere respetuz bakoitzak nola ikusten duen, nola ulertzen duen musika, hori gero nik motxilan daran bat, ez? Oso egoista da, baina nik disfrutatzen duten bezala ikasten dut. Eta guzti hori, nik nire musika sortzerakoan hor dago nolabait esateko, ez? Naizta oso azpian egon, bai pop musika, edo herri musika, edo amaika, diska pile bat grabatzeko sortea izan dut, eta hori nolabait hor islatzen da, ez? Musika hauetan. Eta gero, kasu honetan, arrazoietako bat, hau aurrera eramateko, nik uste izan dela, azken 20 urte hauetan ere sorkuntzarekin bat Alos kuartetera begiratuta izan da, ez? Eta talde, laukote batek beti badu sonoritate oso partikularra, ez? Lau arizko instrumenturentzat idatzi beharra, eta batzutan aldeko izan daitekena, beste batzutan enkorsetatuta ere sentitzen zara, ze azkenean formazio oso berezi baterako idatzi behar duzu, ez? Eta banuen ere sorkuntza beste sonoritate batzuta irikitzeko gogoa. Inigo esan duen bezala, pianoak, edo sinteak, edo duo bat egitekoa. Pixka bat ez parametro horietan soilik idatzi beharra, ez? Eta horri bidea eman da, izan da pixkate diska berri honen helburua, ez? Horri bidea ematea. Itz potoloa da, baina esperimentazioa edo, ez? Deitu diezaiokegu adibidez irekidura prozesu hori. Bai, ez? Betiko begira da, ez? Nola ezagutzen gehan, ez? Zerbait entzun marko dugu, ez? Xabi jotzea etorriko zanta, ez da zeitea izango. Eta Iñar Sastre pianoan daukagula, gero ere aipatuko du, Liam Omuan Liz, gure pianoan ere aritu zen Liam, eta tira, pianonek elkartzen ditu Euskal Herriko musikari, eta Euskal Herritik kanpoko musikari, honenetako batzuk salentu izango da lehen pieza, Xabi? Hori da, bai. Guaz, salento entzutera, eta gerora jarraituko dugu Xabi Zeberiorekin hemen. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan Xabier Zeberio eta Iñar Sastre salento eskaintzeko. Nahi duzunean.
Wow. Txalengo dugu edo isiltasuna mantendu. Edo etxera joango bea igual. Badator gurera Xabi Zeberio eta jarraituko dugu entrevistarekin. Gero oraindik beste pieza bat ere entzungo dugu, nuntzira. Baina wow. Bueno, atera diogu. Sonoritate pixkate goxo eta nostalgiko hori, gure azken parteko, gure estudioari. Ofer zahar horrek hainbeste emango zuenik ere. Jo, eta emango duna orain. Eta emango duna orain, bai. Duela gutxe mentsi izan zen koldo arratibel afinatzen, eta behin afinatuta, timbre oso berexia du. Bueno, pixka daipatu dugun, ez felt pianoen, testura oso goxo eta oso minimal horietan, ez dauka. Gainaz, Aitorren estudioan abiez pianoekin horre lanketa desentea egin deu, ze bauka kolardiko piano zahar bat, edo antigualezko bat, baitu beste bi piano paretekoak, eta hor lanketa handia da, sonoritatea bilatzen, hor denborazko pasa dugu guzti hortan. Ez daude inbeste estudio piano dun Euskal Herrian, oraintxe, elkar estudioak iaete batzuk baduela piano bat bertan, ez da? Bai, baino lujo badagia zen estudio batea jun, denbora izan frogatzeko, hola egin daiteke disko bat. Bai, pianoen estudioak ez dira inbeste. Meka estudioak badu, Potxoko estudioak Fredi Pelaezenak, Aitor Etxebarrian estudioak, baina oso bere estudio bezala ulertu behar dugu, ez da, ze Tio Pitek adibidez ez dauka. Eta, egongo dira baten bate, oraintxe azten zaizkigunak, baina ez dira inbeste, eta ni hausnartzen ari nintzen horren nola ez jakin bat nahi zen, pentsatzen nuen ea beti zarragoa ote den obea, ea beti ez den horrela, ea ziurrenik pentsatu nahet segun eta intentzioa eta soinuaren norabidea zein den. Zer lortu nahi, gitarrak bezala, ez? Bai. Antigualezko gitarrak diferente batzuk sonatuko dute, segun ze bilatu nahi den, ez? Bajen repertorio bat, disko batera eraman nahi duen pianistak ez du horrelako piano bat nahi. Kola ondiko piano bat nahi du, Steinway gran kola bat nahiko du, edo. Baina adibidez horrelako girotan besteen piano alemanak, 1930ko hamarkadako pianoiek gaur egun restauratu dituztenek oso preziatuak dira. Hor mundu bat, piano europear kategoria gutxixegokoak, eta mundu oso bat da. Gitarrekin bezala, ez? Gitarra pintaxak, bajuak, biolineak. Horren inguruan ere gutxi da, aurten ari naiz txoixo bat bezala, etorri nintzen bigarren kafera, eta ez dakizu Xabi zenbat ikasten ari naizen hemen. Pentsa Xabi hasiko balitz, biolinetaz. Bueno, ez pentsa asko dakidanik. Nik hor heldu nahi nion instrumentuen eta soinuen aukerak eta zari gara, baina pixkat atzera bueltata bakarka, baina ez bakarrik esaldiaren arira, instrumentuen aukeraketaz gain, diskonetan ere interprete asko daude, kolaborazio eta pentsatu nahi dut lagun asko. Horri heldu nahi nion, pixkat aldelan honen prozesuan, ez dakit bakoitzaren esplikazioa eskatu nahi dizudan, baina bakoitza zergatik aukeratu duzun, eta prozesu horretan sentitu dituzunak ere ezagutu nahiko nituzkezen, hasieran ere aipatu duzu, ez? Besteekin egiten den horrek askotan baduela gainbalio emozional bat, nik ere, emozionala eta tangiblea diskoan, baina batez ere asko interesatzen zait, ala sentitzen dudalako nik ere, nola bizi izan duzun aukerak eta hori, prozesu hori, eta ze gainbalio ematen dion diskoari bakarkako, baina ez bakarrik egin den disko honi. Niretzat, musika egiteko garaian, gauza importantena da zeinekin egiten dezun, ez? Osea, ez zer jotzen du, baizik eta zeinekin, hori da niretzat vitala, 180. Eta hortaz konturatu naiz urte guzti hauetan, ez? Eta hemen dauden musikari lagunak ez daude aukeratuta ez izenaren gatik, ez beste zergatik, baizik eta kasu honetan doinu hauetarako egokiak zirelako, gertukoa direlako eta artista kristona direlako. Eta saiatu naiz hor atentzia o intentzioa jarri diskontan hor dauden musikariei askatasuna ematen, ez? Ni besteekin lan egitera juten naizen einean, hortan esperientzia esente daukat. Eta gustatzen zait, norbaitek ni deitzen hauenean zerbait grabatzeko, norbait proiektu batean parte hartzeko,
nolabaiteko askatasuna ematea ni naizena nolabait eskaintzeko. Ze azkenean nik zuri hitz balin baizut gitarra jotzeko eta ez balin baizut uzten ezer egiten, baizik eta ez dizut. Hola ez, orduan etzeazu. Osea, egalak leku guztitetik mozten balin baizkitzue, egingo duzu nolala eskatzen diazun horren kopia moduko bat, baina hoiena ez ni. Orduan, kasu hontan, askatasun estilo izango osoa, zeni badakit zen egiten kantu hortan lortzea, baina arreglolatik askatasun osoa izan du, adibidez, Iñarrek. Iñar da sekulako pianista bat, impresionantea. Ikusi dugu, ointxe begiak itxiten. Ze esango jot Iñarri, ze esango jot Iñarri, ze idatzeko partitura bat. Adibidez, iraildantza pianorako honetan, nola izan da prozesua? Prozesua, hau da, bertsioa dan kantu bakarra, kantu hau, doinu hau, originalki A2 kuarteterako idatzi, duela 8 bat urte. Eta beti neukan gogoa, eta entzuten un buruan, hoi pianorekin oso ederra galdituko zala, eta kapritxo hori neukan, eta Iñarri esan nion. Eta adaptazioa da, nola baita esateko A2 kuarteteko bertsioarena, baina Iñarrek bere egin du, nik ez diot Iñarrek partitura bat idatzi tal cual. Eta beste tematan ere, improvisatu du totalmente. Eta ikusten da nik ustet, somatzen da, hor zerbait daola benetazkoa. Bera daola. Somatzen da, Bera, nik imposiblea da idaztea. Beak egin duen hori, da momentuan egindako bertsio bat, de hecho, Lautadako balsa, hor diska irikitzen duen tema hori, elkarrekin grabatu genduen estudioan, zuzenean, egin genuen 3 buelta goiti bera, eta punto. Ez klaketa gabe, eta zer gabe, da, zuzenean grabatu da. Izan txan, nik inoiz bizi izan dueten sesio grabazio potentenetako bat. Aitor, Iñar eta Iruro, estudioan, goiti bera. Eta hori da dagoena. Ez da besterik, eta ikusten da hor dago zerbait benetazkoa. Benetazkoa, ez da artifiziorik hor, hor dago Arima, dago Iñar, dago ni, dago Aitor neskua soinuan, baina zerbait autentikoa da. Eta nik uste dut jasotzen da nola baitez. Bai, entzule bezala jasotzen da, eta entzule sortzai edo zer naizenean ere ez jaso baizik, eta apreziatu ere egiten da, zen lehenu aipatu dugun musikaren abiadura honetan, pausaren behar hori, hemen arkaitzek esaten duen bezala ere, nola zen, utxunea habitatzeko prozesu horretan, irutzen zaite, sorkuntzak behar duela Xabi aipatzen ari den askatasunetik, eta ez askotan gaur egun kolaborazioek hartu duten kutsu, ez dakit nola esan, plus bat jartzea bezala, ez? Zure audientzia eta nire audientzia... Nire diskoan, zer importantea nahi zen. Pixkate, audientziak kohesionatzeko egiten. Baina asko zederragoa den erustez, intrahistoria badagoenen eta badagoenen hortara eramaten zaituen zerbait. Segituan azken kantu hori eskatu beharko diegu, Xabi eta Iñarri, baina entzulari ere esan nahi diogu, ze ustut garrantzitsua dela vinilo zaleak garen ontzako adibidez, disko viniloan egon badagoela, edo egongo dela, badago Xabi, badago, eta oso viniloan entzuteko diskoa ere badela. Lehen Gartxotek aipatu den batasun sentsazio horretan, ez goitik beherako horretan, viniloa jarri, eta uste dut badela konkretuki lan hau, viniloak zerbait gehiago eskaintzen dion, balio erantzitxo bat ematen dion lan bat. Kaskoekin trenean ere eharki entzuten da, baina ados nago. Honetan aitortuko dizute, ni vinilo kolekzionista izan gabe aitortuko dizute arrazoia dakazula nio. Hain justu horrela bukatzen da, diskoa eta viniloa, eta orduan entzungo duzuetz. 8 minutu pasatxo eguerdiko 12etarako, eta segituan esan da bezala, azken kantu hori eskatu behar diegu. Madrildik zatozte, Xabi, anaritu zarete, hariko zarete etorkizunen ere, kontzertuak abendu giroan ere dauzkezue kokatuta, Durangoko azokan egoteko intentzioa ez dakit baute duzuen, konta eguzu pixka zein diren urrengo astetako planak. Forbidden Colors disketxearekin plazaratu da diska, eta beraien estanean izango naiz. Uste duzu garen didaukatela talde filosofia hori, ez egongo gara, bakatutan egongo naiz. Hori bakarka imarko duzu, ez? Lana bakarka. Txarrokoa bezala, ez? Beti sentitu naiz 3 lagunekin mailan, eta kasu honetan, ez da arrexia bakarka defendatzea.
Forbidden Colorsen disketxearen estanean izango era, eta gero zuzeneko lehenengo potoloak, aurrestrenaldia egin gendun behar zeinen, igartzan, Madrilen izan geha beste kitaldi batean, eta abenduaren 23an, izango gara Aitzina folk jaialdian Gasteizen, han laukote formatoan, Iñar Sastre pianoan, Aitor Etxebarria bera teklatuetan, eta Eñauzu Bizarreta Trigger txeloan, eta ni. Eta gero, abenduaren 28an, Tolosako Leidorren izango gara baita formatu horretan. Joango gara kontatzen xehetasunak, Durango kazokan ere ibiliko garen, Santxe kafetxo hartuko dugu, Xabi, baina orain, Xabi eta Iñarri eskerrak eman da, nuntzira entzungo dugu, eta honekin agurtuko ditugu gaurko entzuleak ere, Gartxot, datorren aster arte, ez bi aste barrura arte, ze datorren asazkenean jai dugu, ez da? Enekin guantxen. Jai eguna da, bai. Jai eguna da, bai. Goiuri zu bihar arte, eta zu Xabi nahi duzun arte, plazer bat. Eskerrik asko Iñarri ere, goaz entzutera nuntzira.
Hauxe ba, nuntzira, bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Xabi Zeberio eta Iñar Sastrek eskaini digutena, eta gu, bagoaz entzule, bihar arte ondo izan, aio! Keep calm and bigarren kafea.